Erritarrak eh, gonbidatu nahi dut opet, Open Space urrengo jardunaldi, jardunaldian eh, parte hartzera. Gure udalerrian pertsona asko bere egunerokoan eh, bizilagunak harremanetan jartzeko lan egiten dira, hausoak eh, bizi eta eh, kohesionatuak izatearen eh, alde jarrera pertsonalak pertsonalak dira koezio sozialerako oinarriz oinarrizkoak estrobo hau bezala traineru batean. Esfortzu pertsonalaren garrantzia, e, garrantzia lan taldean norberaren jarrera kohesio sozialareko e, jar, e, jarreran, ez da garrantzitsua. Orduan, bueno, pues, estrobo hau e, harremanen e, garrantzia metafora e, da eta baita loturak, e, loturak eragitearena ere.